Ezer baino lehen, eskerrik asko Miguel Altunako Institutuko lagunei gaurko webinar honetan parte hartzeko gonbidapena luzatzeagatik, Iraitz Agirre nauzue, genero berdintasuneko aholkularia emunen, egia da, hezkuntza eta hezkidetza gaiak ez direla nereak, eta STEM gaietan, behar bada ere ez naizela ditua, baina, genero berdintasuneko ikuspegitik, egia esan, hausnarketa hau, Europa mailan bereziki asko zabaltzen ari den, hausnarketa hau, emakumezkoak nola gerturatu, zientzia eta teknologiari lotutako ikasketetara, berdintasunaren edo genero berdintasunaren ikuspegitik oso gai interesgarria da, eta gaurkoan pixka nire gerturapena egingo dut, pixkat ikuspegitik, ez da, genero ikuspegiak ematen duen errealitatea aztertzeko ikuspegitik. Eta, zientzia eta teknologian hartzen diren genero rolen inguruan ere pixkat egitura horretatik edo gerturatzea saiatuko naiz. Gai hauetan gabiltzan ontzat askotan sentsazio izaten dugu, ez dugula oso garbi izaten askotan zertaz ari garen, edo hitz berdinak erabili arren, ez dabiltzala gauza bertaz hitz egiten, ez da? Eta uste dut berdintasunarena bereziki bai dela kontzeptu bat kokatu egin behar dela, historikoki kokatu behar delako, eta ulertu behar delako zertaz ari garen, ez? Badirudi berdintasunaz hitz egiten dugunan ari garela personok berdinak izango bagina bezala, ez? Adjetibo bat, personon adjetibo bat izango balitz bezala berdintasuna, eta personok zerbait bagara ezberdina gara, anitza gara, guztiz gainera bakoitzak ezaugarria ditugu. Eta ez gara berdinak genero bat izateagatik, edo herri batekoak izateagatik, edo arraza bat izateagatik, ez da? Berdintasunaz hitz egiten dugunen beste zerbaitetaz ari gara. Ez gabiltza ezaugarri humanoetaz, eskubideetaz ari gara. Printzipio juridiko bateaz ari gara. Hau da, berdintasuna da, eskubide eta bete behar berdinak izan beharko genituzkelako persona guztiok edozein ezaugarri dugularik ere, edozein delarik gure ezberdintasuna edo gure aniztasuna. Eta zergatik diodan hau, berdintasuna kontzeptua ezin delako ulertu diskriminazio ezaren kontzepturik gabe. Hau da, berdintasuna sortzen da errealitate sozialen diskriminazioak daudelako. Eta desigualdadeak daudelako. Eta gazteleraz esaten dut, zera askotan desberdintasuna eta berdintasunaren artean, badirudi gabiltzala dola, ez? Eta gazteleraz beste modu baten ikusten da, ez? Ez da berdina diferentzia edo desberdintasuna eta desigualdadea edo bereiz berdintasun eza, ezta? Arrazoa ez da gizon eta emakumeen artean desberdina garela. Arazoa da berdintasun ezak daudela. Desigualdadeak sortzen dituela generoak, bai? Eta bi kontzeptu horiek berdintasuna ere bez giza eskubideen kartara joaten bagara oso garrantzitsua da. Lehenengo printzipioa denok berdina gara, esaten delako denok berdina gara, gure arraza, gure generoa, gure religioa, kenduta, ez da, hori aintzat hartuta ere, hau da, kontzeptua berdintasuna diskriminazio ezarekin batera ulertu behar da. Eta hau garrantzitsua da, bestela askotan ari gara, persona guztia berdinak izango da baina bezala, eta ez berdina gara izan beharko genuke, hiritar garen enean, baina personok anitza gara, ez, eta askotan patroietan sartu nahi gaituzte, baina ez da inoarrexo, ez da. Eta hori batetik dago berdintasuna, eta bestetik dago generoarena, ez da, generoa hitz egiten dugu azken hamarkadatan askotan, gizon eta emakumeetaz baino gehiago, batzutan. Niretzako garrantzitsua da, eta hau ere izan daiteke pixkat eztabaidagarria, baina, karo, esaten dugunean gizon eta emakumeok askotan ari gara sexuaz, ez? Egia da, gure gorputzetan direla ezaugarri batzuk, eta ezaugarri horiek hormonak, kromosomatikoak izan daitezenak, eta bereizgarri egiten gaituzte, bai? Kontua da gure gorputzak, dokumentalak ikusi badituzu, imaginatzen dudala zientzia lorren zabiltzatelako, animalien inguruko dokumentalak edo ikusiak izaneko zen dituztela, animaliek badakigu hermafroditak ere badaudela, eta gorputzak aldakorrak direla, eta gauzak ez direla txuriak eta beltzak, ez da, bakarrik gure gizarte mendebaldeko honetan dena bitarra bihurtzen dugu, eta badirudi bi izaera horiek guztiz desberdinduak direla, baina errealitate humanoak eta sozialak seguruen ere erakusten digu, gauzak ez direla muturrekoak eta tarteko horretan dagoela gehiengoa, ez da. Pero generoan zer gertatzen da, hasi ginenean, desigualdadeetaz, edo berdintasunez aztertzen, hasierako gogoetak ziren, gizon eta emakumeek ezaugarri desberdinak ditugula, ez da, baina hori biologia da, biologiaz hitz egiten ari gara. Eta hor badaude desberdintasunak, baina biologiaren gainean ez dira desigualdadeak sortzen, ez dira berdintasunezak sortzen. Berdintasuneza gizarte bakoitzak erabakitzen du, bai? Zergatik, adibidez, gizonezkoak indartsuagoak dira pisua jasotzen dutelako,
Haure gure amona baserretarrei esan egin barko zitaian, gizon guztiak indartsuak ote diren, da emakume guztiak ahulak ote diren, esan nahi da. Hau da, kultura bakoitzean, momentu historiko bakoitzean gizona izatea eta emakume izatea oso gauza desberdinak dira. Eta horregatik egiten dugu genero azkarra. Ari garelako, desberdintasun biologikoen gainean sortutako desigualdade sozialez hitz egiten. Bai? Eta esaten dugunean, genero berdintasuna ez da biltza biologikoki berdinak izan behar dugula esaten, ez. Biologikoki ezberdinak izan arren, hoien desberdintasun horien gainean eraiki den desigualdade hori da aldatu behar den. Horregatik hitz egiten dugu genero berdintasunaz. Kontzeptu horietatik, bai, kulturala eta soziala den hau da. Berdintasun ezari aurre egin behar zaiolaren idea horretatik. Ez denok berdinak izan behar dugunaren idea horretatik, bai? Bueno, txapa pixkat horrela bihatzen dut, baina garrantzitsua da kontutan hartzea, zekaro, genero identitatea ez da bakarrik edo genero aldagaia ez da jaiotzen garenetik, ditugun ezaugarrien arabera, genero eraikuntza bat sartuko gara, baina ez da maila norbanakoan bakarrik ematen. Taldean ere bai, taldeak ezaugarrituko ditu persona baten genero aukerak edo baliabideak, hau da, genero rolak, genero estereotipoak, genero harremanak daude, bai? Gizon emakumeak berariaz modu desberdinduan harremantzen gara generoaren arabera. Orduan guzti horrek eragingo du persona bakoitzak gure kultura eta gizarte eta momentu historikoan ze leku egin dezakegun, bai? Esan dut aitona amonak edo gure amonak, ez da, baina galdera planteatuko dut, ez da, emakume berdinak algara Mozambiken, Bilbon edo Bergaran edo Estatu Batuetan, ez? Kultura bakoitzak emakume edo gizon izateko modu desberdinak jartzen ditu. Eta orduan horren arabera izango dira pixkat rol horiek, ez da? Eta horren arabera ere harremanduko gara. Hori behintzat, lehenengo kontzeptu, oinarrizko kontzeptu, bi kontzeptu bezala. Bueno, oinarrizko kontzeptu horiek pixkat azalduta, nola persona bakoitza gure ezaugarri biologikoen gainean, ditugun ezaugarri horiek gizarte mailan zelako papela hartzen duten eta gure bizitza zela baldintzatuko duten kontutan hartu behar dugu ez dela bakarrik bakoitzaren rola edo ariketa individual bat. Esan dugun bezala, gizarteak ere asko baldintzatzen du honetan, ez da? Eta gure autu personalak izan daitezkenak ere, oso baldintzatuta egongo dira inguruan dugun munduaren antolaketaren arabera. Ikusiko dugun lehenengo grafiko hau Eustatek, Euskal Autonomia Erkidegoko datuak aztertu dituzte 2020an genero berdintasunetik, eta bi grafiko ekarri ditut batetik. Generoak edo sexuaren lan banaketa gizarte mailan ze garbi ikusten den agertzeko, bai, eta hor ikusten duguna da, ze sektoretan ari diren Euskal Autonomia Erkidegoan gizonezkoak eta emakumezkoak lanean, ez da? Eta hor grafikoan oso garbi ikusiko duzue, desberdintasuna barik, desigualdadea eta desoreka izugarriak direla. Ikusiko dugu, emakumezkoen kasuan adibidez, osasun jarduera eta gizarte zerbitzuetan ari direla, direnen 80% emakumezkoak direla. Edo hezkuntza esparruan bigarrena izango dela ere emakumezko gehien dituena, 75% baten bueltan gaudela. Eta berriz, grafikoaren bukaera joaten bagara ikusiko dugu, 80% nagusi diren, eraikuntzari lotutakoak edo erauzketari lotutakoak. Bai? Hau da, sektoreak generoaren edo sexuaren arabera antolatuta daude, feminizatutako lanpostuak eta lanjarduerak daude eta maskulinizatutakoak. Baina banaketa hori ez da askotan ekilibratu da ematen, bai? Hasten bagara gizartean ikusten ze papel daukaten edo ze funtzio edo ze pixu daukan hizkuntzak edo zenbat batez ere, eta balio badu horrela esatea, askotan zerk balio duen edo zer den garrantzitsua da inbertsioak non ematen diren, bai? Orduan ez dizuet esango non egiten diren inbertsioak hemen gehiago eta non gutxiago. Baina horre ere badauka, ez da? Horre ikusten ditugun sektore konkretu batzuetan orokorran oso feminizatuak direnak ere, segurena desorekak ere badaude garrantziari dagokionean, ez da? Baina hor ikusten duguna da sektore horiek, eta karo, ez da berdina hezkuntzan lan egitea, edo eraikuntzan lan egitea, edo teknologian lan egitea, edo ingenieritza handietan lan egitea. Esan nahi da, sektore bakoitzak baditu ezaugarri batzuk, gizarte ekonomiko kapitalista honetan, garrantzitsuak diren sektore
askoz ere, aukera gehiago eta zera dituzte, eta orokorrean gainera oso maskulinizatuak izaten dira. Hau izango litzateke, gizarte batean, nola dauden generoaren arabera, ohituraz, historikoki, tradizioz, banatuta eta nola errepikatzen den hori, bai? Baina badago, ez bakarrik jarduerari dagokionak, denboran erabileran ere desberdintasunak daude. Eta hori oso garbi ikusten da, lanaz ari garelarik enpleguaz, enplegua eta lana ez dira gauza bera. Lana dira, gure bizitza, posible egitea helbidetzen duten jarduera guzti horiek. Baina lanaz hitz egiten duguna normalean enpleguaz ari gara. Eta enpleguaz bakarrik ari bagara, ahaztu egite zaizkigu soldatari gabe eta ordainketarik ez duten beste lanak, baina ahalbidetzen dutenak gure langileak izatea, ezta? Gure adibidez oso polita da, pertsonak askotan langileak, ikasleak kolokatzen gara, ez? Ez garena konturatzen da, gure bizitzan zehar fase guztiak pasako ditugula. Eta gure bizitzako fase guzti horietan, garaian garaiko eta testuinguruaren eta adinaren araberako bilakaerak izango ditugula, ezta? Eta horren erronkatara egokitu beharko dugula. Orduan, oso garrantzitsua da kontutan hartzea, etxeko zaintzen, ezta? Etxeko zaintzenak grafika honetan oso garbi ikusten da. Gizon eta emakume langileak enplegua izan arren, lege etxeko lanetan denborak nola antolatzen diren. Kontua da, denborak ia bezala dugatu bari dela, ez? 24 ordu ditu dugunak, ezta? Eta beti niri asko gustatzen zait, baina denboraren banaketa bera ere ez da generoaren arabera egiten dela bakarrik. Denboraren banaketa kapitalista batean, produktibista bat daukagu gure gizartean. 8 ordu lan egin, esateko modua da, 8 ordu lo egin, eta 8 ordu gainontzeko bizitzarako. Hori da sistemak denboren antolaketa egitena. Karo, hori noren arabera, nork egin dezake hori, historikoki nork egin ahal izan du hori. Bai, etxean seguruena lanik edo ez ditunak. Zer bestela bizitzaren antolaketa horrela egitea ez da inerresa, bai? Orduan ikusten duguna denboren erabilera oso desberdin dagoela. Eta udan esaten ari naizena, badirudi ez dukala zerikusirik estemekin eta teknologiarekin da zientziarekin, baina guztiz lotuta dago. Bai, esaten ari garenean, ikasketa maila hauek, exigentzia maila bat eskatzen dutela, ez, badagoela, hor ikusten ari garena da ez bakarrik ikasketei begira, baina batetik emakume asko eta asko esparru hauetara lan mundura salto egiten dutenean, askok eta askok atzera egiten dutela. Bai, eta ez gaitasun faltagatik, baina baldintzak, bizitza antolatzeko baldintzak izugarri zailtzen dira. Bai, ze lanaren antolaketa, lan erreproduktibo edo zaintza lanik ez duen norbanakoaren inguruan antolatu bada, normalean hori, pixu hori ez daukanak bakarrik egin dezake aurrera. Pixu hori izan ezkero seguronera ezin da aurrera egin, ezta? Hau da, esaten dugunean ikasketak, lana, bizitzako eremu guztien inguruan egin behar dugu hausnarketa. Zehartzen badugu bakarrik bere horretan, azten zaiguna da, lana, ikasketak, egiten duguna bizitzaren parte dela. Eta hor indarrak jarriko baditugu, gainontzeko guztietan gutxiago jarri beharko direla, ezta? Orduan, estemek eta bereziki gainera, azkenengo mendeotan, teknologiak eta zientziak izan duen pixuarekin, kanona antolaketarena oso zentratuta dago, eta hori izan daiteke arrazoietako bat, oso importantea, emakumezko asko eta asko, bat euren buru ez ikustearena, edo bi, salto dikerako orduan, baldintzak ez ematearena, ez da? Eta horre ematen dira zera batzuk. Eta gainera, aipatu dut, baina guztia oso historikotik, tradizioak nola ez da bakarrik bakoitzak zer aukeratzen dugun, ez da gukera aukeratzen dugu inguratzen gaituen munduaren, arabera antolatzen dugu autoak ez dira askotan personalak izaten, ez izaten dira, familian ikusi duzuna, inguruan jaso duzuna, eta ez da inbeste denbora darte, benetan, ez gizonez, emakumeok ezin genuela ez da aukeratu zer ikasi genezakeen, ez da, orduan, pentsatzea egun batetik bestera guztiz libre garela, eta marko honek pixurik ez daukala, da, pixkata aintzat hartzeko moduko zerbait izan beharko duke. Hala ere, lan banaketari dagokionez ere badago rol banaketa bat, ze hor askotan, edo zer ekimenetan eta egiten ditugunean, batetik dago rolena netako interesgarria ze daude, gauza bada lanak, baina bestetik daude rol produktiboak, rol erreproduktiboak deitzen direnak, batzu dira ekoizpenari oso lotuta, beste bat zaintzari lotuta, baina gero adibidez daude komunitate rolak ere bai, ezta? Eta horra adibidez, igual etortzait enpresatan eta adibidez, ez gizonezkoei
askotan erraxagoa dela zuzendaritza postuetara eta gizonezkoak iristea. Normalean gizonezkoen eredu kulturalean, politika komunitario deitzen den hori ez, herrigintzan eta prestigioa duten guneetan eta euren burua erraxago ikusten dute. Eredu maskulinoan euren burua askoz erraxago ikusten dute rol horietan, rol lideratzaileak, zuzendaritzakoak izan daitezkenak. Emakumezkoen kasuan, daukagun rola gehiago da gestio komunitariokoa. Bai? Komunitatean, baina atzetik, ez lehenengo filan. Bai? Ordan horrek denak ere, eragiten du nola antolatzen garen gure artean. Ez da gaitasunak, baina bai ikasita ditugunak. Batzuk askoz erraxago ikusten badute euren burua proiektuak lideratzen, eta beste batzuk askoz erraxago isilean, ez? Bueno, horretanak ere eragiten du, bai generoak horretan ere eragiten du, pixkate rolen banaketa guztiak. Bueno, oinarrizko kontzeptuak aztertuta eta pixka generoak errealitate soziala nola antolatzen duen eta zelako desberdintasunak eragiten dituen ikusita, beste faktore bat, eta bereziki emakumezkoak estemetara, edo ez bakarrik estemetara, orokorrean historikoki, tradizionalki gizonezkoak edo maskulinitatearekin dituta egon diren eremuetara sartzeko dagoen beste handicap edo zailtasun handietako bat, ez dela bakarrik zientzian gertatzen, baina erreferente falta ere izaten da, ezta? Eta hor askotan, egiten ditugu ariketa handiak, zientzian, teknologian, ibilitako emakumeen izenak agertarazteko, ezta? Eta hor badako niretzako, azken handian nahiko liburu berria da, baina seguroen da zuei ere perfilagatik eta oso interesgarri egingo zaizue, La Mujer Invisible, emakume ikusezina, nola datuek gizonen mundu bat eta gizonentzako mundu bat irudikatzen duten, ezta? Eta oso liburu interesgarria da, ze egiten duena da, azpimarratu emakumeak beti egon direla sektore guztietan, behar bada salbuespenez, baina beti egon direla erreferenteek, baina erreferente faltaren arazorik handiena dela zer kontatzen den da balioan zer jartzen den, bai? Azkenengo urtetan, STEM-etan, zientzian, teknologian dabiltzan emakumeen perfilen inguruko proiektu pila bat ikusten ari gara, erakunde desberdinetik, eta ez dago emakume faltarik, emakume pila bat daude oso sektore askotan aritu direna, eta gaur egun gure teknologia eta zientziarako ezinbestekoak izan diren ekarpenak egin dituztenak, ezta? Baina gaur egun arte ezin izan du ikusi, baina ez direlako egon, azpimarratzen ez ditugulako, bai? Kanona, lehen esaten aipatzen duen kanon maskulino hori horretan jartzen dugulako fokua askotan, eta hori azpimarratzen delako, ezta? Orduan, erreferenteen kontua ez direlako egon, baizik eta kontatu eta txertatu eta egindako lanak aintzat hartu behar direlako da, ezta? Eta hemen badago kontraesan bat, ezta esaten dugula, berdin beharko luke gizonen emakumeen ekarpenak izan, ekarpenak behar dute garrantzitsuak, ezta? Baina hemen ere trampa egiten dugu. Bai, garrantzitsua da, baina zientzian da teknologian askotan gertatzen da, abizenarekin bakarrik sinatzen dugu. Baina referentziaren kontu honetan, adibidez gai honetan oso garrantzitsua da emakumezkoen izenak ere identifikatuta izatea, bai? Eta hor, aipatu dizudan liburu hortan ere bai, eta pixkate estemako ikasketen inguruan eta asko bentziton dudana da Matilda efektua, ezta? Matilda efektua horrelaxe deitzen da, ez? Historiako emakumea zientzialarien ikusezintasuna. Eta bereziki hori oso garrantzitsu, eta nik uste dut gainera azkenengo urteetan oso ariketa polita egiten ari direla bereziki sektore honetan. Nik uste dut genealogiak, emakumeen genealogiak esparru guztietan eta egiten ari garela, eta benetan oso garrantzitsua dela, zerutako askok gure burua ere ispilu jokuen arabera, ez da proiektatu dugu, ez da uste dut umetako ariketa gainera oso garrantzitsua dela, ez da beste batzuk egin dutena egiteko gai izatea, ez? Baina islatuta ikusi behar dugu gure burua, ez? Hau da, ikusaraziak izan behar da, ikusarazi gabe, ikusi gabe oso zaila da, ikusezin garen bitartean ezinezkoa da egitea, ez da? Eta orduan, zentzu horretan erreferentzia femeninoak izugarri garrantzitsuak dira kasu honetan, eta Matilda gutxiago, eta lehenengo pausua emango duen emakumezko gehiago beharko ditugu. Eta bukatzeko, berariaz, egingo dugu pixka, zientzia, teknologia, matematika eta esparru guzti hauetan emakumeen parte hartzea zitzegin, ezta? Bai ikusten dugu politika guzti hauek Europatik bereziki, indarra handia jartzen ari direla, emakumezkoa horrelako esparruetara salto egiteko arrazoi desberdinengatik. Ikusten delako
tan ikasketa arrama hauetan eta lan arrama hauetan egongo dela lana, eta bereziki lanindarra behar dela, eta orokorrean gainera esango dugu, sistemak normalean lanindarra behar denean apurpoka etortzen dela, ordura arte behar bada gehiagi potentzializatu ez diren lanindar gorputzen da, kasu honetan emakumezkoena oso garbi ikusten da, ez? Badago, borondate bat gizon da emakumeak modu berdintsu batean, esparru batean edo esparru guztietan aritzekoa, baina badago interes bat ere beharrezkoak ikusten diren behar ekonomikoi erantzuteko lanindarra izateko bat, orduan ere hor kokatu behar dugu, ezta? Hala ere, kopuruak ikusten baditugu gaur egunekoak, egia da emakumezkoak ere zientzia eta teknologia esparruan sartzen oso modu handian ari direla, bai, eta oso modu esanguratsuan, hemen Eluiarrak ateratako grafiko bat dugu aurrean, eta adibidez 2017an 18 milioi zientzialari eta ingeniari zeudela baieztatzen da Europar Batasunean. Eta tartean 41% emakumea dela, ez da portzentaia txikia, ez da behar bada hasiera batean pentsatu dezakegun portzentaia txikia. Baina ikasketak horiek izan arren, gero lanean dabiltzanak, badibidez, teknologia eta fabrikazio industrian 17% besterik ez dira, ez da? Hau da, hemen ikusten den beste handicap bat da lehen aipatu duena, ez da? Ez dela bakarrik ikasketak izatea, ikasketa horiek eta horretan aritzeko baldintzak sortu behar dira. Eta ikusten dena da, behin lan sektorera edo lan mundura salto egiterakoan, momentuz behintzat, naiz eta potentzialitate horretaz hitz egiten ari diren, emakumezko zientzilarientzat ez dela pausu hori, ez dela modu berdinean bermatzen. Eta hori bermatu ezen, ikasketak eta bideratzea oso ondo dago, baina hemen dena da, ez da bakarrik borondate kontua. Gauzak benetan aldatu nahi badira, baldintzak jarri behar dira eta baliabideak jarri behar dira, ez da. Nik uste du trafiko honetan, nahiko garbi agertzen dela, ez dela bokazio kontua bakarrik, ez dela interes kontua bakarrik, baliabideak behar direla, bai. Eta jarriko dut bukatzeko adibide bat ikusteko ze sozialki eta kulturalki nola moldatzen dena, eta nola baliabideak segun nun jartzen diren, ez dela bakarri bakoitzaren bokazioa, benetan gizarteak bide horretara jokatzen duela, eta ni historia zaila naiz, antropologoa naiz bere, baina historia zaila morratua naiz, eta adibidez gaur egun munduan emakume teknologian eta dabiltzan eta zuzendaritetan eta kopuru gehien dituen herrialdetako bat ez Rusia da. Rusia desde luego ez da berdinzaletasunaren da berdintasunaren izanean herrialderik eredugarriena. Zer gertatzen da? Eta horrela esango dut, baina espaziora ere lehenengo emakumea bidali zutena Rusiarrak izan ziren, bai? Ordurakoiak ingenieri profil oso potenteak zituzten ordurako 60. hamarkadarako. Horrek esan nahi du 10-20 urte lehenago inbertitzen hasiak zirela jendeak profil horiek izan zitzan, bai? Sobietar Batasunak garapen industrial izugarri bat abiarazi behar izan zuen, 20. hamarkadan, eta horregatik iaia bere poblazioaren edo jende guztia bideratu zuen horrelako jakintzatara, horrelako jakintzak emango ziotelako benetan buelta herrialdeari, eta horri inbertitu zuten, bai gizon eta bai emakumeetan, ez? Eta horren emaitza da hamarkada askotara, beste Europako beste herrialde batzuekin zenbakiak desberdinen bat. Askotan ez da borondate kontu izaten, ez da epe luzeko, arnas luzeko kontuak izaten dira, baina batez ere baliabide interes politikoak bideratzen dituzte, ez da benetan aldaketa errealak. Baina, edo zelan ere hau esan da, uste dela garrantzitsua dela sektore guztiak adik eta orekatu denak izatea, baina horretarako baldintzak sortu behar direla eta horretarako kontutan hartu behar dela, hasieran esan dugun pertsona guztiak desberdina garela eta desberdintasun horiei ahalik eta moduri berdintsuenean aritzeko baldintzak eta baliabideak sortu behar direla.